triste gaude, ziurrenik emaitzak esaten duna, baina gertuago gondealako partiduan, ez? Egia da kostatu zaigula hasiera, lehenengo partiduak beti dira zailak jokatzen, aurreritasunagatik, baieko beto sartu dira, eta aurreratu egin dira markagailuan. Eta taldeak nik uste aurrera egin duela, eta hobera egin duela, atsedenaldia baino lehen berdindu egin du, eta ziurrenik bigarrena ere egin genezake. Nik uste jungo gehala gauza batzuk zuzentzen, eta pena bigarren zatiaren hasiera horretan behaiek bigarrena egin dutela, eta horrek mina egin digu, eta nolabait azkenean ikasi barreko kontuak, ez? Partiduko momentu horiek, momentu zail horiek kudeatzen, azkenean deskonektatzen baldin badizu, hirugarrena egiteko aukera izan dezaketelako, hala izan da, eta gero azken minutuetan eta markagailua kontran dezula, horri buruari buelta ematea zaila da, eta hortan ikasi behar dugu, bihar ere beste aukera dugulako, ez? Eta nik uste txipa aldatzeko momentua, azkar aldatzeko momentua dela, eta bigarren partiduari begira jartzeko lehenbailen.